Hizketan hasi zelarik abesten ikasi zuen. Aitonak musikarenganako pasioa helarazi zion. Zuzenbidean graduatua, 32 urterekin Iruñeko Orfeoiaren zuzendaritza hartu zuen. Bere eskutik Europa mailako abesbatza sinfonikoen artean ospetsuenetako bat bilakatu da. Abesbatza eta orkestra zuzendari ezagunekin formakuntza osatu eta musika areto garrantzitsuenak zuzendu ditu. Gaur, Iruñeko Orfeoiko zuzendari den Igor Ijurrarekin solasten dugu. Kaixo Igor, zer moduz? Ondo eta zu? Konta iguzu, Iruñeko Orfeoiak zein berezitasun ditu? Iruñeko Orfeoia duela 158 urte sortu zen. Pentsa, 1875garren urtean, 2023an gaude, ez? Sorrera horren filosofia mantentzen du, hau da, profesionalak ez diren heldu gazte eta haurrei formakuntza ematea eta horiek abestea, hortan jarraitzen dugu, baina hau beste gizarte bat da. Beste gizarte bat da, eta gizarte honetara egokitu beharra dugu. Guk modelo honekin edo gauzak egiteko era honekin jarraitzen ahal dugun, ala ez, ez baita erraza, eta nolabait esateko gu antikulturalak gara. Gaur egun denak kontsumitu beharra dago azkar, dena egin beharra dago azkar, musika azkarra da, gazteek eta ez hain gazteek entzuten den musika, ez bakarrik reggaetoia, baina bereziki 2 minutu eta erdi, 3 minutuko iraupena izan behar du. Sarrera instrumentalak 20 segundo baino gehiago baldin baditu gazteek atzera egiten dute Spotify. Gure erronka da, gazteak, haurrak, belaunaldi berri horiek nola sartu, gure abesbatzan. Hau azkenean aisialdia da, ez? Hau ez da lan bat beraientzako. Pues, kirol bat egiten duten bezala, orfeoira etorri. Eta orduan gauza asko egin nahi ditu jendeak, Elena, dozena arraultza 2 hiru tokitan jartzen genuen, da orain 6-7 tokitan jarri nahi dugu. Orduan hor badugu erronka handia. Eta artistek zein trebetasun izan behar dituzte koruan sartzeko? Froga bat egiten dugu, bokalizazioa eta a, o, o, gora bera, gero partitura batzuk bidaltzen dizkiegu eta hor ikusten dugu zer gaitasun dituzten eta sartzen badira urte bateko, froga pasa behar dute. Eta urte horretan, alde batetik musikalki, garapen ona baldin badute, eta gero baita ere konpromisoa eta fundamentua baldin badute, jarraituko dute, ez badute bat ala beste edo biak, ez dute jarraituko. Tamalez ez dugu eskatzen musika maila altu bat edo solfeoa, zergatik? Tamalez gero eta maila gutxiago dagoelako. Gure, bai, bai, garbi dago musika maila eta solfeo maila jaitsi egin dela. Hori kontrakoa esaten duenak gezurretan dabil. Eta hori noiztik? Hori da 20 urtetik hona. Nere belaunaldiak solfeo maila altuago bat zuen. Zergatik? Pues hori da gizartearen gaur egungo gizartearen ondorioak. Zenbait gauzetan teknifikatu gara, baina bestetan, humanitatea deitzen dena, arteak, irakurketa alde batera uzten dugu. Hor deshumanizazioa deitzen dena. Eta, hori guk ere sentitzen dugu gure arloan, eta gizarteak ere sentitu du, eta gehiago, gero eta gehiago sentituko du. Dena den, Orfeoiak nabarmen, gora egin du. Adibidez, nazioarte mailan artistaekin eta beste orfeoiekin hainbat kontzertu eman ditu, ezta? Bai, hori halaxe da, hori batez ere, 2008garren urtetik 2015garren urteraino gertatu zen. Hor, Mexikora, Estatu Batura bi aldiz, Ingalaterrara beste bi, Parisera, gero 2018an Errusiara joan ginen, Valeri Gergiev, maisuaren eskutik, munduko zuzendaririk ospetsuenetako baten eskutik. Gero COVID-a etorri da, krisialdi ekonomikoa, eta orain beste une batzu dira. Orain atzerrira joatea oso oso zaila da. Kulturan jartzen diren, Diruak ez dira duela 5, 10, 15 urtekoak, beste lehentasun batzuk daude, eta zaila da, ez? Covidak, krisialdi ekonomikoak, larritasunean jartzen ari digula sektore guztiari. Orduan, 25 urte balorapena ona, baina orain 4-5 urtetik hona, zailtasunak handiak dira, eta atzerrira joan gineneko garai horiek ez dira, baina garaietara moldatu beharra dugu. Hau bizia pirriska bat bezala da, ez? Gurpil bat bezala da, orduan, hemen gauden une batean, bestean hemen, orduan gaudenera, moldatu beharra dugu. Eta aipatu dituzun bidai horietatik, zer ikasi duzu? Ikasi, esperientzia izugarria, asko ikasi eta batez ere, punta-puntako musikari gehienak umiltasuna dutela. Ni beti aipatzen dut Rafael Fribet de Burgos, maisua, gure ohorezko zuzendaria izenpetu genuena, berarekin Estatu Batuetara joan ginen bigarren aldia, beraren eskutik joan ginen, New York Filarmonikekin, eta berarekin egoten nintzenean beti esaten zidan, bueno, Igor, zuk hau zuzentzen duzunean, edo zuk hau Beethovenen sinfonia hau, eta hau, eta irakatsi egiten zidan. Eta berak ia 80 urte bazituen, <laughs> nik oraindik 40 ez, eta biok adiskidea bezala, adiskide giro batean, eta bera hemen zegoen, eta ni hemen. Elefante bat eta txingurri bat, ez? Fribe maisua eta Igor Ijurra. Baina, jo, ze lujoa da, ez? Horrelako kategoriako mailako musikari batek, musikari batekin elkar lanean egon ahal izatea. Hori alde batetik, eta gero bestetik, Orfeoia, Orfeoikideak, ogibidea musika ez dutenak, holako tokitara joateko aukera izatea, musikari profesional asko sekula egongo ez diren tokiak zapaldu dituzte Orfeoikideak. Hori gauza handia da. Eta gero, zure herriaren, zure hiriaren izena ere, badaramazu kanpora, ez? Eta hori ere gauza polita da, oso gauza polita da. Eta 32 urtekin Orfeoiko zuzendaritza hartzea ere, nola bizi zenuen hori? Hasi nintzen, 92. urtean, hasi nintzen zuzentzen, ja baneramatzan 13 urte, eta banuen esperientzia bat, baina beti ere, jo, Orfeoia deitzen zaitu, eta hau beste gauza bat da, errepertorio sinfonikoa ni bai Etxarriko abesbatzarekin zerbait egin genuela, 45 kontzertuola burura datozkit, banuen esperientzi pixka bat, baina Orfeoira etortzea jauzi bat da, eta gainera ez da bakarrik erronka musikala, baizik eta 1875eko, 1875ean sortutako, elkarte bat, elkarte kultural bat, eta hor dagoen istorioa, eta hor dagoen zama, ez? Zama ez musikala bakarrik, orduan ardura bat da, erronka handia ere bai, baina naturaltasunez hartu nuen, ni musikaria naiz, profesional bat naiz, lan hau egingo dut. Ni beti txikitatik musika ikasi dut, nik beti esaten dut, hizketan hasi nintzenetik ere kantuan hasi nintzela, ziurrenik nire aitonarekin. Eta gero herrian beti, aitonakin, elizan, gero ikastolan, gero kuadrillan, ere herrian, beti abesten egon ginen, eta musika zerbait naturala zan. Ni zuzenbidea ikasi nuen, eta 18 urtetan ez nuen sekula pentsatu, Igor, ik ere badaukak musikoa izateko aukera. Ez nuen, zitzaidan bururatu ere, nik zuzenbidea. Nik sekula ez nuen pentsatu, ez 10, ez 15, ez 18 urtekin abesbatz bat zuzenduko nuenik, musikatik biziko nintzenik, Iruñeko Orfeoian, Iruñeko Orfeoiko zuzendaria izango nintzenik, eta behin ere Iruñeko Orfeoiko zuzendaria izan da, Iruñeko Orfeoia atzerrira eramateko aukera izatea, eta mundu mailako orkesta eta zuzendari hoberenetakoekin elkarlanean ibiltzea. Ze luxua da. Nik orain ogibide hau 50 urtekin utziko banu, pozik utziko nuke, esango nuke, jo, gauza asko egingo ditut. Gauza asko egin izan ditut, ez? ba, pozik utziko nuke. Eta zure esperientziarekin, Europan eta nazioarteko presentziarekin, pentsatzen dut beste aukera batzuk iritsiko direla. Zergatik Iruñeko Orfeoian jarraitu? Bueno, aukerak beste koru batzuk zuzentzeko aukerak izan ditut, etorkizunean beste abesbatz bat zuzentzeko aukera etorriko balitz, ba, profesional batek beti hori aintzat hartu behar du, eta gero balantzan jarri ere bai, ez? Bueno, ni hemen gustora nago, 17, 18 urte egin behar ditut, ja, 18 urte egin behar ditut, hasi nintzenetik, orduan, bueno, ba, ikustekoa da, baina ni hemen oso gustora nago, eta proposamenen bat noizbait dator, pues, entzun, hausnartu eta ikusi naturaltasunez. Eta Madrilen COVIDaren biktimei egindako omenaldian parte hartu zenuten, gainera txiki eta helduen koroarekin, nola bizi zenuten esperientzia hori? Ba, gauza ederra da. Begira, haur abesbatzaren zuzendariak esan zuen zergatik ez gara joaten halako, ba hori, aiton amonen etxera, guk beraien etxetara joan, abestera eta beraiek hona etorri. Eta orduan hor sortu zen ekimen hori, haurrak eta aitonak elkarrekin abestu, kontzertu pare bat ere eman genituen da. Bueno, hori hor egon zen. Orduan, deitu gintuztenean Madrileko gobernutik, guk hori eskaini genuen. Begira, proiektu hau dugu, zergatik ez haurrak, gazteak, helduak eta aiton amonak. Eta horregatik 55 lagun joan ginen, eta hor ikusi zen, ba hori, Iruñeko Orfeoiko belaunaldi guztiak. Gauza ederra, gero, bueno, pues, aktua ere hunkigarria, ez? Azkenean, ba, COVIDak, aurretik eraman zituen horiek, COVIDangatik, ba, heriotza jasan zuten horiei, ba, aitorpen bat egitea, oroimen bat egitea, ba, beti, hunkigarria da, eta une oso polita horrela bizi izan genuen, eta auskalo berriro ere, ba, noizbait ekimen hori aurrera, bueno, aurrera jarraitzen badugu ere, baina bueno, hemen egunerokotasunak gauza asko dago egiteko, egitarau, handia dugu, eta ikusiko dugu. Etorkizun batean berriro ere haurrak, gazte, heldu eta aiton amonak, elkartzen ditugun beste ekimen batzuk egiteko. Igor, euskaraz solasten ari gara. Orfeoian badu lekua euskarak, abesten duzu euskaraz? Orfeoiak euskaraz abestu du bere hasieratik, bere hasieratik. Beti abestu du euskaraz. 1920garren hamarkada horietan hasi zen Orfeoiaren aldaketa. Gizonezko koru bat bezala sortzen da, akapela egiten du, emakumeak neskak sartzen dira 1903garren urtean, Espainian emakumeak sartzen bigarren abesbatza izan ginen. Hamarkada hortan Orfeoia batez ere koro sinfonikoa da. Horrek zer esan nahi du? Gure lanaren hiru laurden, bideraturik daudela errepertorio horretara. Eta gero, hori da gure oinarritako bat. Beste oinarria akapela errepertorioa. Eta akapela errepertorio horretan, ba, batez ere euskal musika eta gero, musika sakroa, ez? Orduan, euskaldunok, naparrok eta euskaldunok orokorrean beti abestu izan dugu, betidanik, hori gure historian dago, gure tradizioan dago, eta gainera, musika korala eta abesbatzak bideratu dute ere, eta nolabait ere bultzatu dute gure abesteko tradizio hori mantendu izana, eta baita ere, hogeigarren mendean bereziki, ba, Aita Donostia batek, Resurrección Mariazkoek eta beste batzuk herriz herri joan da jaso zituzten melodia horiek, baita ere ezagutaraztea. Horiek, zera, hola kantutegi, erderaz kanzionerotan, gordetu izan dira, eta euskal konpositore askok moldaketak egin dituzte. Orduan mugimendu koralak ere lagundu dio, euskal tradizio hori, kantuaren tradizio hori, melodia horiek mantentzen, gordetzen eta askotan ezagutarazten. Orduan, euskara, ba, eta euskal repertorioa oso garrantzitsuak izan dira, gure herria baita ere gure kulturarengatik ezagutu arazi. Bai, Igor, geratuko gara erronka horrekin eta lehen aipatu ditugun erronkekin. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Hurren artio. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.